Oandikanez, argi da Oandikanez. Oandikanez. Eta gaina, ez da bakarrik denbora pasako dala, baizik eta beti zauriakin biziko gehala. Esan dut, askotan, oindala, gerra zibila Espainin mailan, ez da? Askotan planteatzen da, bueno, zauriak eta bar, eta basi dudien, ba, konstituzio gara jantana itxintzala. Hori ez degitea, hori ez degitea. Gauza asko gertatzen dira, zauria personalak dira. Eta hor asko daude, eta gauza manten bingo dira. Ni ez naiz nor, jendeari, beste batzuei, damutu. Nik ez dut autoridadeik, jen beste batzuei hori eskatzeko, konforme. Baina, nik esango nuke, zurekin zerbait egin nahi baldin badeu, elkarrekin egin behar, nik jakin behar dut, hor zerbait gertatu dela, edo aldaketaren bat izan dela. Nik bestela, ez dut jarraituko zurekin. Eta nik uste hori problema importante badala, gure horretan. Nik ikusi nahi dut gauzak aldatu diala benetan. Alegia nik uste konfianza falta ikaragarri badala. Eta konfianza hori sendotzen ez baldin bada, berriz egiten ez baldin bada, nik uste sentidotan zauriak jarraituko dutela. Eta gauzak izin diala gauzak hain arrexelkarrekin egin. Konfianza falta ikaragarri badala.